Ana Otadui Bizkaiko Batzar Nagusietako lehendakariak Elisabete Dominguez buru duen gobernu batzordearen eta Bizkaiko gizarte laneko elkargo ofizialeko langileen ordezkaritza hartu du Gernika-Lumoko batzarretxean. Elkarte honek 1100 elkargokide ditu eta 1100 elkargokide ordezkatzen ditu Bizkaian bere 40 urteetan, eta hori dela eta Bizkaiko batzarretara egiten duten lehen bizita ofiziala izan da. Betiko moduan, sarreran Ana Otadui presidenteak hartu ditu, ostean Gernikako Arbola Zaharrean eta Berrian egin dituzte argazkiak eta aurrezko ere eginda euren omenez. Batzar nagusiak ezagutu dituzte eta ohorezko liburuan ere izena eman dute. Bueno, egunon barriro bai ongietorri eman gura dezkogu Gernikako batzarretxenetara, eta gaur Bizkaiko gizarte langintzaren elkargo ofizialeko kideei egiten dutzugu harrera leku paregabe honetan izan bere, jagokon balioa eman barriake orain ia 40 urtetik hona gure lurraldean gizarterengoan egiten duzu esan lanak eta aleginari bebai. Bizi dugun egoera da eta ordezkaritza txiki bat besterik ezin izan garatu gaurkoan Gernikan, baina omenaldi eta eskertza hau da zuek ordezkatzen duzuen 1100 langileentzat bai. Funtsezko elementua zarie, gizarte langintzaren bilakaeran eta garapenean, profesionalen prestakuntza bultzatzen eta laguntzen, kalte berak diren pertsonei ematen diaken arretan, lanbidaren jarduera eta praxiona defendatzen, ezta? Badakigu martxoaren 17 gizarte langiletzaren munduko eguna dela, baina gaur, maiatzaren 5 zuen eguna izatea gura dugula. Bestei eskainitako lanbide honetan, hainbeste urtetan egindako dedikazio eta ekarpenagatik. Eta izan ere gizarte lanak funtsezko zeregina beteten da gure gizartearentzat. Eta hemendik Bizkaiko parlamentutik animatzen zaituegu egiten duzuen lan sozial handiagaz jarraitzen, ezta? Eta hemendik esaten dugu hori, ezta? Gauza leku honetan tamaina handiko lehiar honen azpian esaten dugu hori, ezta? Bertan ikusi egiten dugu modu grafikoan ze simbolismo handia dakan arbolak Bizkaiko udalerrien eta lurraldeko jarduera ekonomikoen topagune gisa, ez da, arbola topagune gisa. Eta ondorio iratzen badutzazue lehiarpe honi, ikusi duzue gizonak baino ez direzela bertan agertzen, baina denboraren poderioz bagabiz hori pizkanaka bebai aldatzen. Eta izan bere, emakumeen ahalduntzea geldiezina da bizitzako arlo guztietan. Zer pasako litzateke adibidez sektore batzutan esaterako eremu sozialean zuen moduko emakumeen indarra eta lan neketsua gaitu? Zer pasako litzateke? Ezinezkoa izango litzateke, ez da? Hori.